Galindez Inglaterrara joan, Mina de la Guerra izan, Habana barkoan itxasontzian urte ban bombardeo eta gero, Durangoko bombardeo eta gero, eta egon zan Isla de White, edo lako Kanal de la Manchan dagoen ugarte batean, ez dakit zan internau bat edo, bueno, ez dakit monjen zera bat zan, komunidade bat, eta ez dakit berez internau bat zan eta bertan sartu abide zan hainbat neskatila, edota monja batzuk eguesan eta hartu abide zan neska guztiak. Ez dakit sortzez zan edo ez, internau bat, baina bertan internau baten antzera funtzionatzen eben. Eta, eskola baten moduan, funtzionatzen lekua. Berak kontetaban, zati horretan behintzat, bertan onzan hilabetetan, ez dut esango posik, baina, bizi izan dakoa bizi izan da, umea zan ninen, 12 bat urte dukezan, ondo, azkenean egunero armosa bitean bezkaldu eta faldu, eta hori hemen esan ohikoa, eta ganera ikasteko aukera duken, eta berak oso era politan, kontutaban, euskera ikastea bala. Eta hori, aprobat, antzadanez, abade bat, enasakordetan abadearen izenagaz, abade batek euskera emotatzela, bertoko gu, abade euskaldun batek euskera emotabala, da hoxe ikestean, aditzak zela nahu besti, beretzat, neska guztizek ezien bizkaitarrak, orduan euskera berbaiteko erabe desberdina esan, eta oso kuriosoa, iruditzen jako hori guztia, berak bizkaieraz beste batzuk gipuzkeraz antza, ez dakit suposatzen dut, beretzat arraroa zan, eta horre guztiak, eta abade horrek antza, saldu itaban, segatik zuek esaten duzuen, nola, segatik bestik esaten duen bestera batera, eta hori guztia, beretzat oso era politan, gogoratzea ban. Eta gero, inglesa apur bat beba ikesi, da, giz esan, gerra galduta egoala jakin arte, berak esatean, posik ez, baina gustora bizi zen zirela. Gero gerra galduta egoala entera ziren nien, oso txartu, oso era eurentzat izan zen izugarria. Eta nola itzuli izan? Antzadanez, berari entzun da ez, Espainiako estatuak erreklamazioa, eraban unien erreklamazioa, eta naizte gurasoak ez nahi, eta nire amamaren kasua hori zen zen, gurasoek ez ebien eskatu bueltatzea bere alaba, baina, alandabe bueltatu arazi ebien zen, bentsat beragaz egon ziren guztiak bat. Eta, nahi, buelta oso gogorra izan zen, bere aita kartzelara bialdu eben, Porto de Santa Mariara, eta orduko komunikazioak ez ziren gaurrongoa, garraio bideak eta ez ziren gaurrongoa, beraz, asuntoa oso... Birraititaren izena. Birraititaren izena zan Pablo Galindez. Eta bigarren abizena beniztuko, beratzen. Eta esan duzu, Puerto de Santa Maria egon zan preso, ez dakizen baden, pora baina nahikotxo, eta, amamak ezekien, beraita, etorterakoan ezekien beraita preso egon zanik, eta enteratu zan, ona heldu zanean, beraz bere ama, eguen bakarrik, oso egoera ekonomiko gogorrean, galtzaileen bandoan, eta mamartu zen realitate horretara.
oso gogorra izan zen beretzat. 12, 13, 14 urteko neskatila batentzat.